Kaixo, Agurtzane. Arratsaldeon, ongi etorria Agurtzane. Eskerrik asko. Beno, zuek Uda Kirol elkarteko presidente bezala zatozu gaur, eta zuek txio bat jarri zenuten, ezta? Egoera hori salatu, edo eskaera bat eginez. Kontatuko diguzu txio horren jatorria nondi datorren zergatik txio hori, Agurtzane? Bueno, txio hori beroaldi bat da, ez? Esango goen, momentuan, bueno, guk 2 urte eramaten dugu arazo honekin, eta, bueno, arazo konpontzeko, pentsatu genuen, gonbidatzea ez etortzea, guretzat errexena horixe salako egitea, bai? Horrela, zerbait lortzen genuen. Azkenean lortu duguna izan da, kriston oi hartzuna, baina konponbide gutxi, bale? Gaur egun azkenean sareak eta erabiltze ditugu askotan, gu ez garen atrebitzen itzen, kanporatzeko sensazio horrekin, ez? Eta, bueno. Ikusiko dugu txio hori? Zuek idatzi zenuten txioa, guk bildu dugu, ikus ezagun. Hortxe irakurtzen dugu. Euskal Ligako, nahiko urrutu daukagu. Euskal Ligako juvenileko zaletuentzako mezua. Mesedez ez etorri Ibarra futbol zelaira. Mila esker eta zuen taldearen bazkideak zaretela sinatuz, ezta? Bai. Bueno, gainera oso zehatza da Euskal Ligako juvenileko zaletuentzako mezua. Beraz, kasua oso zehatza zen, Agurtzane? Bai, kasua gainera 2 urte hauetan zehatza da. Bakarrik talde horretan gertatzen den gauza bat da. Ez dugu ahaztu behar, udan 650 jokalari ditugula. Eta kasua gertatzen da 25 talde baten. Orduan, bueno, ez dakiguna da zergaitik. Ez gare heltzen konklusiora zergaiti dan. Hori da min gehien, ero frustrazio gehien sortzen ari zaiguna, gure barnean, guri lotxa ematen digu ja. Bai, eta zuk aipatu duzu txio hau azkenean da ekintza puntual bat, beroaldi bat islatzen duena, baina aurretik, zuek beste pausurik eman duzue horretara iritsi aurretik? Bai, gu konturatu ginen, pandemia bukatu eta segituan arazoak edukitzen ari ginera talde horrekin, bale? Ero, bueno, talde horretako afizionauakin esango gauen, bale? Eta, bueno, lehenengoko gauza izen zen, afizionauakin beraiekin egon, beraiekin hitz egin, bale? Azkenien Aretxaleta herri txiki bada, kontuz danok ezagutzen gara, ez da besta, ez dakit. Orduan, bueno, beraiekin egon gitzen nien, beraien erantzuna oso erresa izan zen egun aretan, ez? Zergaitik ezin dugu iraini bidaldu, bota anoetan botatzen badiete edo zeini, edo San Mamesen botatzen badiete, eta gelitu ginen, egia esan ni erantzun barik gelitu nintzen zurdalur errazoia zaukon gauza bazan, bale? Naiz eta, gero, eta alatabe, konponbidea ez genuen bilatzen, isunak eta isunak jasatzen ari gara federaziotik, eta baita konturatu gara, isunak ez dutela konponbiderik, bale? Ze azkenean guk gutxi gora bera 2 urte hauetan 2000 eta piku euroko isunak jaso ditugu, baina beraientzat dirua ez da arazo bat, bale? Gaur eguko gaztiak tamalez diru asko daukate, eta diru falta ez daukaten bitartean, hori ez da arazo bat. Ondoren, taldiakin elkartu ginen, beraien lagunak direla, bale? Eta internatzaileakin, bai. Bueno, klaro, taldian gauza bera gertatzen da. Azkenean nerabeak dira. Eta nerabeak, bueno, apur bat lotxatia danak, arek ez du ezer esaten. Berriz, apur bat liderra danak, arek afizionauen alde dago, ez? Azkenean nerabeak dira, ez dugu hori ahaztu behar, ez? Bukatzeko, beste reflexio handi batin gauen, klubeko entrenatzaile guztiekin, bale? Eta, bueno, 2 urte hauetan poliki bagoaz, baina lanketa kristona da, ez? Eta nik uste dut orain, azkenengo pausua txio honen ostian, baina txio hau gura barik izan da, bale? Guk ez gauen pentsatzen olako oi hartzuna. Azkenengo pausua izango da, hasiko gara lanean, herrian saretzen arazo hau. Arazo hau ez da futbolarena, ez da elkartearena, arazo hau gizartearena da, bale? Eta gure gizarteko parte txiko aretxabaleta da, bale? Saretu egin behar dugu. Gaixorik dauena ez da kirola. Gaixorik dauena soziedadia da, gizartea da, bai?
Eta hori da apur bat, eta zergaiti dago gaixorik. Galdera hauek dira gure buruan egin behar ditugunak, uste dut, bale? Ez daigun ahaztu, neska ero nerabe hauek gure soziadeko parte direla. Eta izango direla, eta izan beharra daukatela. Beraz, beraiek ere, ez da minduta badaude zerbaitegatik izan beharko da, izango da. Bai? Baina gaixori dauena ez da kirola. Kirola derrigorrez egin biogu. Bai? Danontzat desahogo bada, bizigaren gizarte honetan. Agurtzane, zer da zehazki partiduetan gertatzen dena? Bueno, zehazki partiduetan gertatzen, gainera oso lokalizauta dau, bale? Azten da partidua, eta, bueno, egun batzutan da 9 puto gordo, gainera oso pertsonalizatauak die, bai? Irainak, 10 marikon, bizigaren soziadian, marikon insulta bida, bale? Ez dakit, niri, bai? Eta isunak behin bestie, ero 6 tonto, horrelakoak feo, horrek die isunak, bale? Isunak zein dire aurkariai, gure afizionatu hau bai, baten bat beraiekin sartzen bada, zuzendaritzako norbait beraiekin sartzen bada baita, eta epaileak, evidentemente. Nori iraintzen dieten? Ba, aurka egiten dieten, nahi? Zergaitik iraintzen ditugu epaileak? Zeinek egiten die kontra? Bai? Zergaitik aurkariak sartzen du gola, gure kontra. Ez? Azkenian, irainak, euren aurka pertsona hauek, eta ez dana kontuz, ez daude ohituta ezezko bat jasotzera. Ez daude ohituta, eta sentitzen dien momentuen, mehatxatu da, ba euren modura erantzuten daue, bai? Eta zuek mezu homofobo eta mezu desegoki errespetu falta hauen aurrean txio hori jarri zenuten, emagun aurretik beste pauso batzuk eman arren, eta ze eragin izan du horrek zelaian, etortzen jarraitzen dute, zerbait aldatu da? Aldatu ezer. Ezer gutxi. Euki dagoena da kriston oi hartzuna. Baina guri oi hartzunak benetan esaten baizut, ez digu nik gaur hemen egotiak, zinten bai programa, bai, ez dauko balio. Gu nahi duguna da konpontzia. Kontuz, eta gero beste gauza bat oso garbi daukatena. Guk kaleratu indu bentsat arazoa. Hau leku askotan ari da gertatzen. Zer egiten dudanok? Begiak itxi. Punto. Hori da errexena. Azkenien, gizarte individualista baten bizi gara. Nik ez dezadala arazorik euki, bale? Arazoak beste batzuntzat. Hori da apur bat gertatzen ari dena. Eta... Beraz, gai hau sozializatu egin behar dela ari zara zu azpimarratzen, ez da? Buf, bai. Eta gaineat gai hau ezin da izen tabu bat. Orain arte tabut bada, bale? Orain arte errexena zer da? Ni joatenaz, esan bihot futbol zelai bat, baina, bueno, erosein kantxatan gertatzen da kontuz, futbol zelai batera eta zein iraintzen diot albitru bai, eta parien dauena zeitzen dau. Que bien. Ostara, bale, ja. Gelditu, jaiki eta isildu. Bale? Baina pertsonak, dano garela pertsonak, mesedez. Askotan ondokoak hori da, parre egiten du, edo jarraitu egiten du, edo isildu egiten da, ez da? Bai, hori da. Inok ez esku hartzen horretan. Bai, hori da. Eta zer egin du uda kasu honetan? Ez ditu begiak itxi. Baizik eta indauena da, kaleratu. Eta jaso duzue, kaleratu esaten duzu, jaso duzue babesik? Gurasoen aldetik, kalearen aldetik, herriaren aldetik, hezkuntzaren aldetik? Beitu, behin esan zidan, klau, hau gu bakarrik ez gabiz mugitzen, klaro. Gure atzetik psikologo, psikiatra, pedagogo, porque, hau zauzarta da esatia, hau gudak zelako, bai, ez. Behin esan zidan, pedagogo batek, prozesu hau oso poliki joango dela, baina egia esaten, oso poliki doia, baina bai dauko bere, pauso txiki, haundi, diela momentu honetan, importantiak bebai, bale? Eta babesa jaso du leku askotatik. Baina guk ez du nahi babesa. Bale? Gu nahi duguna da konponbidea. Bale? Eta guk babesik
zertarako total, gu joango gare, gu bolondresa gare bertan. Gu joango gare handik, baina gu bieuna da konponduta iztia.